Osorak eta, izan duen bezala, eta 10 urte pasatu dira, Burbuilak argitaratu zenetik, luzea izan da bidea, eta urte guzti hauetan, jende askotan galdetu dut, eta zertaz da liburu. Eta ez nekien hori ikasi, eta askotan lehenengo bateratzen zitzaidan gazen, hildako bat daukat liburuan. Eta ez dakiz zergatik ateratzen zitzaidan beti hildako hori lehenengoz, eta seguruenez lan handia eman didan personaia izan delako Esteban hau. Hasiera batean ez zuen aurreikusita pertsonaia agertu egin zen, eta esazian egin berdea zurekoa zure liburuan. Eta sartu nuen Añezen sukaldean. Hildako honetaz hitz egiten hasten nintzenean, jende askok izan duen reakzioa izan da, oso gordeta izaten dugun kutsa bat zabaldu didatela eta hitz egin didatela normalean hitz egiten ez diren gauzi buruz. Eta kontrolatu nahiz, jende asko duela bere hildakoa, eta kanpotik hori ez dela ikusten. Denaren uste dut, ez dela liburuko gai zentrala, esango nuke gai zentraletako bat behintzat adiskidetasuna dela. Esteban sartzen da Añezen sukaldean, baina Añezen bizitzako gizon batzuk ageri dira baita ere, baina Añezek liburuan duen harremanik garrantzitsuena emakume batekin da, Martarekin. Eta emakume hau ez da bere bikotekidea, emakume hau bere laguna da. Josotak esan duen bezala, biak dira Euskal Herrikoak, Marta Iruñakoa da, ez da euskalduna, Añez euskalduna da, Uribe Kostakoa, eta Parisen ezagutzen dute eta. Eta gero handik Marta Berlinera doanean, Añez ere Berlinera doa. Adiskidetasunaz idaztea, berriz ere ikusten ez den zerbaitaz idaztea da. Eta orduan, adiskidetasun horren irudiak topatu ditut eguneroko bizitza, erakusteko noiz dauden hurbil eta noiz dauden elkarrengandik urrun. Duten harremana ez eta sendoa izan zaurgarria da, eta novelan kontatzen den negu honetan zehar harremana hauskorra ere bada. Beste bi emakume hauen arteko adiskidetasun harremanaz gain, beste bat pertsonaia ere agertzen dira, sartzen jartzen dira harremanetan eurekin, eta talde handi honek nik uste dut baduela ezaugarri komun bat, eta esango nuke ambizio gutxiko jendea dela. Nahi dutena da bizi. Batzutan badirudi, bizitza arrakastatxo bat izateko karrera profesionala egin behar dela. Eta nire liburuko pertsonaiei arrakasta datorkide pertsona arteko harremanak izateko duten gaitasunetik. Bi adibide, bata Suan, umetan Vietnametik Alemaniara etorretako gizona, edo La Severa, Danimarkan hasia, familia oso desestrukturatu batean, eta biak dira bai euren bizitza berre egiteko eta euren harremanen bitartez nik esango nuke arrakasta izateko. Gai direlako elkarrengana hurbiltzera. Ziurtasun gehiago edo gutxiago arriskatuz, baina badakite hartu eman hauek ezinbestekoak direla ni sentimendu sendo bat izateko. Eta hori badakite ez teorian edo intelektualki, hori dakite esperientzia konkretutik abiatuta. Pizka bat, bueltatuz, Burbuilaken ikusten ziren pertsonaietara, nik esango nuke Burbuilaken bizitza eramangarria egiten zuten ametsak zirela Burbuilak. Eta novela honetan amets horiek ez daude, apurtuta daude. Burbuilak apurtu dira, nik uste dut pertsonaia nahiko desilusionatuta edo daudela zentzu batean, baina harremanen sare hori geratzen da, hori ez dago apurtuta. Berlinen, urte batzutan, botone utxune bat egon zenean, 80 hamarkadan, egon zen bizitzeko modu alternatibo bat sortzeko mugimendu bat indar handia izan zuen.
nik esango nuke gaur egun zapalduta ez badago bintzat oso indar gutxirekin dagoela. Eta horregatik pertsonaia hauek praktikatzen dute antolatu gabeko erresistentzia modu isil bat. Eta jende asko, seguruenez, galtzailetzat joko lituzke. Beraien bizimoduan ikaztertu dut egunerokotasunetik. Eta irakurleak ikusiko ditu lanean, elkarrekin afaria prestatzen, entzungo ditu hizketan, euren jatorriaz, politikaz, musikaz, elkarri laguntzen ikusiko ditu, elkarrekin paseatzen, elkarrekin musika entzuten, eta besteen arazoei arreta jartzen. Egunerokotasuna antolatzeko modu hauetatik salto bat egingo dut Pariseko komuna. Novelan, Pariseko komuna salto egiteko abiapuntua da Martak Pariseko bere delan horman daukan marrazki bat. Momentu historiko honek novelan bere desarrolloa dauka, eta zerbaitik, Pariseko komunan 70 egunez gizartea antolatzeko eta bizitza antolatzeko modu alternatibo bat praktikan jarri zen hiri osoan. Eta interesatu zaitze novelak pertsonaiak jartzen ditu harremanetan, baina ez bakarrik pertsonaiak, baita toki eta denbora ezberdinak. Eta horrela, Paris 19. mende amaieran jarriko da harremanetan 80. hamarkadako Berlinekin edo Gerra Zibileko garaiko Nafarroarekin. Eta horregatik izango nuke beste gai zentrala novelan memoria dela. Memoria pertsonala, memoria historikoa eta bien arteko gurutzaketa bat. Irudiekin lan egiten dutela esan dute bien, eta memoriaren irudi bat topatu nuen paseo bat ematen. Hiriko parte batean, natura hirian, hortzen. Eta paseoan nengoela, itzaletan zegoen bidea, eta zuhaitzak ostoekin zeuden, eta guztia sartzen zen ostoetatik eta ikasituen irudiak lurrean. Orduan itzaletan agertzen ziren holan argi puntuak mugitzen. Eta pentsatu nuen, gure memorian, zerbait eta zoritzen garenean, hor iluntasunean puntu bat argitu egiten dela. Eta gero, antzekotasunen bat duen beste puntu bat ekartzen du memoriak edo gaizeak ilunetatik eta jartzen ditu elkarrekin harremanetan. Eta gure buruak hori etengabe egiten du. Eta nintzen hori da sormen lana. Idaztean, idazleak nik uste dut sormen lan hori burutik paperera eramaten duela. Eta horrela lotzen dira puntuak. Norberaren bizipenak kontatu digutena, ikusi dugun pelikula bat, entzun dugun abesti bat, eta idazlearen kasuan fikzioa dira beste puntu egitako batzuk. Asoziazioz funtzionatzen duen mekanismo honi jarraita, horrela osatu ditu, pertsonaien barne solasak, euren arteko elkarrizketak eta azkenean novela bera. Puntu horiek lehenengo finkatu, josi eta saiatu dena pizka bat eusten, ez? Eta nik ez dakit idazle guztien kasuaren, baina nire kasuan fikziozkoak diren memoriaren elementu horiek nire buruan izaten dute beste guztien indar bera. Agian ez daude plano berean, baina indar bera dute eta momentu batzutan indar bera. Eta hori izan da, liburu bukatzeko motivaziorik handiena. Mundu hori, paperean utzi, eta buruan espazio hori beste gauza batzuterako. Zentzu horretan, etxea garbitzea bezala izan da. Eta, badakit, pertsonaia horiek eta ez direla guztiz desagertu. Gainez, 2009ko ekainean hiltzen da Berlinera, 2010ko martxoan abandonatzen dut nik.
baina pentsatzen dut oraindik non esan behin, urritik pasatuko zedala, bai bera eta bai beste guzti horiek ere bai. Eta nolabait jarraituko dutela hor nire buruan, eta bizka bat hildakoekin gertatzen den bezala, ezta.